Kaixo, oraingo honetan engakt jokua aztertuko dugu, askar, eta aukeratutako jokatzeko modua arena izan da, ez da historia arrunta izan. Beno, hor ikusten duzuen bezala badaude arerio batzuk granadariak direnak, emakume horiek, gorriz eta horiz jantzita doazenak, eta horiek egiten dena da zugandik urrun jarri eta lehergailuak botatzen dizkizute. Beraz, beste aurka burrukan, buruz burruka zabiltzanean, arazo potolak ekar ditzakete. Eta hori dela eta lehenengo garbitzen saiatzen naizen arerio mota hori izaten da. Bueno, hala ere lehentzamein horrelako morroi ahulekin edo elite soldaduekin edo eskumerago dauden soldadu arruntekin topo egiten duzu ezta. Eta banan gainetik kentzen zoaz. Baina ikusten duzuen bezala inteligenteena edo hoberena lehenengo emakume horiek garbitzea izaten da. Hori dela eta zaretan objektu bat hartzen dut, hor lautea hartu den bezala, gitarra berezi hori hartzen bezala. Zergatik, granadariak oso arerio askarra direlako, eta normalean ies egiten digutelako. Askarragoa direlako korrika edo ke bombak jaurtitzen dituztelako. Badaukate beste ezaugarri berezi bat, eta hauen beraien aurkakoa da, ezta lehergailuak daramatzatea. Eta ondorioz, sua ukitzen badute normalean estanda egiten dut. Hori berandutxoago agertuko da, segurazki. Ikusten zuen bezala, jokua oinarritzen da, defentzak hautsi behar ditugu. Defentzak hausten ditugunean, arerioak garitza asko zerrazagoa. Eta epatu bezala begira, hor su hartu du eta bigarren estanda bat egin du granadariak. Defentzak haustea da kontua, eta horretarako enbeste trikimaio egin ditzako badibidez, hor susto txiki bat hartu du, edo beraien gainetik salto egiten ere harrituta geratzen dira, beraien alboan salto egiten ere, eta honelako gauzak balio etzi behar ditugu beraiek ahultzeko, edo soreabiatzeko eta errazako garaitzeko. Gusten duzuen bezala, inguru giro erabili behar dugu denbora osoan. Beraiek gu baino gehiago dira, eta normalean beraien kopuru handiago erabiltzen dut. Hor ere su hartu du eta estanda egin du. Orain bomba bat hartu dut, eta sua dagoen tokiren bat behar dut hori aktibatzeko. Eta hemen ikusten duzuen arerioa kapitaina da. Emakume horiek oso indartsuak dira, nahiz eta nik hor eraso berezi bat egin, hor bai eragin dio. Oso arerio gogorra dira emakume hauek kapitainak, eta besteak baino zailagoak orokorrean. Hemen ikusten duzuen lapiko honetan, bomba jaurtiko dut eta estanda hori egin du, baina ez hori bakarrik. Lapiko horrek, zuzenean, bati buruan jo eta jokoz kanpo utziko du. Eta hor agertu den zera more hori, nahiz eta desagertu den, beraiek laban egin dezaten. Ristatu egiten dira eta lurrera erortzen dira. Eskailerak balio estea ere interesgarria da, ze ikusten duzuen bezala denbora luzeagoz geratzen dira jokoz kanpo. Eta normalean jokoaren erronka hau da, hiru arerio nahiko ganorazko agertzen direnean, beraien erasoak saihesten jakitea eta alden kasuetan ez saiestu baizik eta kontraerasoak egitea. Kontraerasoak egiten ditugu eraso urdina direnean, hori adibidez. Eta hor abagune honak irekitzen zaizkigu, guk ere eraso egiteko. Eta orain kapitaina bakarrik geratzen da, beraz, lasaitasunez hartu behar da, ezta?